Gauaz parke batean elkartu ginen Lili eta biok. Ilargiaren eskolan naturaren mintzoa entzutea genuen gogoko, Saturnoren eraztunak zenbatzea. Hemen da izurri berria esan zidan beltzuri, izua hemen. Bizitzea ez alda oso arriskutsua, oilarraren promesak bukatuak direla sentitzea, ene uda betiko balitz. Txiki, zeru horiek ordea, balizko erroten erresumara garamatzate. Igo gaitezen alfombra berrira, Lili, eta egin dezagun antzararen bidea. Bai, abia gaitezen, kristalezko begi batez begiratu zidan, eta erabat biluztu zen bizkarrean tatuaturiko mapak erakusteko. Bada hiri gorri bat, munduko tokirik ederrena. Baina, ezer baino lehen, esan ditzagun hitzak. Laino guztien azpitik, eta sasi guztien gainetik. Urkidian zehar, ega aldatu ginen, hegoaizearen ipuinak bide lagun, eta bazter utzi genuen harrizko herri hau. Gasteizko hondartzak jo genituen begiz, eta 15 egun urgainen eman ondoren, hantxe zeuden 7 etxe Frantzian gure zain. Konpainia noblean ibili ginen, gauero, festa, aldameneko gelan gozatuz. Enaiz fujin izan, oiukatu zuen Lilik alfombran, adatsak airean, eta garoa usainduz, harripilean eskutatzen zeneko apotipiaren burutazioak xuxurlatu zizkigun mandarin dotoreak. Eta gero, azukrea belazeetan nola, elur bustiak hartu zuen dena, elurra ikusi dut esan genuen, eta txoria kolpeka leioetan, alostorrean bezala, bai, txoriak dira 9. Babiloniara zijoazen iesi, telatuko lizarran oraindik bazen eta nahikoa ostogorri, osto berde, beti lur bat aratago, geuk ere jo genuen Mendebal Afrika, uerrak begiztatzen ziren goitik, izango zenan elorri. Eta itzuliz usu begiak, etorri ziren Bilbao, New York, Bilbao jarraian, eta Far Westeko Euskal Herria, baina bai, hantxe izan zen, malintxearen gerizpean, alfombratik jetxi eta tximeletrak idazten hasi ginenean, edo akaso 100 ipuin izgutxitan. 101 gau joanak ziren ordurako, denborak ez zuen nora, baina arrats beran, atera zen ziplo Liliren galdera, nola heldu naiz ni honaino. Sentitua genuen munduaren eztia eta ozpina, hartua genuen argi itzalen neurria, jainko txikiak ote ginen, ispilu biluziak, zorionaren urrezko giltzaren bila, izuen gordelekuetan barrena abiatu zuela bidaia esan nion. Izuen gordelekuetan barrena, harritu zen, bai, eta hitza azti izan genuela, izu zinezkoak baztertzeko. Eta orduan konturatu ginen, bihotz begietan genuela, geure bihotz begietan, urrengo gerezi denboran amestekoa ahalmena, bizitza egunero hasten delako.